ari duen gai bateri. Kasualitatez, berriro ere urteko azkeneko hilabetean hezkuntzaz ari gara, hezkuntza publikoak hiri honetan dituen arazoaz ari gara, eta horixe da gaurkoan gatozena berriro salatzea. Izan ere, pasaden azaroaren 16an, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak 2019-2020 ikasturtean Bidebietako Institutoa ixteko asmoaren berri eman zuen. DBH eta batxilergoa eskaintzen duen ikastetxe bakarra da inguru horretan, eta 180 ikasle ditu. Albiste honen aurrean, Bidebietako auzoa, ikastetxeko zuzendaritza eta hezkuntza komunitatea oso kezkatuta agertu dira. Izan ere, erabaki hau gauzatzen bada, auzoak eta inguruak behar duten oinarrizko zerbitzu bat galduko lukete. Eusko Jaurlaritzak ikastetxea itxi behar duela jakiterakoan, 180 familiek zituzten espektatibak, baita auzo osoarena ere, goitik bera aldatu dira. Orain arte, ikastetxeak zituen 2 eraikinak batzeko proiektu bat omen zegoen, horietako bat birgaituz. Ikasle, irakasle, langile eta familientzat onuragarria izango litzateke DBH eta batxilergoa eraikin berdinean kokatzea. Donostiarren eskubideak eta interesak babestu behar ditu Donostiako udalak, eta kalitatezko zerbitzu publikoak bermatze aldera erakundeekin eta auzotarrekin batera lan egin behar du. Zentzu honetan, nahiko genuke gogorarazi, auzoa jada lanean ari da. Azkeneko asteetan, berri honen aurrean, mobilizatzen hasi dira familia, guraso, ikasle, langile eta auzotarrak ere bai. Pasaden ostiralean, legebiltzarrean izan ziren, Rebeka Ubera, EH Bildu parlamentariak egindako interpelazio baten harira, eta bertan Kristina Uriartek adierazi zuenaren arabera, Bidebietako Institutoa irekita mantentzeko 3 baldintza jarri zituen. Lehenengoa, matrikulazioa, bigarrena, eskola beraren implikazioa, eta 3, hezkuntza komunitatearen implikazioa. Zentzu horretan adierazi behar dugu, eta azkeneko asteetan ikusi den bezala, hezkuntza komunitatea prest dago, bera bai da proiektuaren alde agertu dana, eta ikusten dugu nola Bidebietako auzoa berriro ere batzen ari den, sentsibilizazioa zabaltzen ari den, eta geroz eta babes gehiago lortzen ari den itxiera hori gelditzeko bidean. Gaur ere bai, gaur ez barkatu, bihar asteartea asanblada ireki bat deitu dute Bidebietako Institutoan, eta gonbidatzen ditugu herritar eta komunikabideak asanblada horretara gerturatzea eta zuzenean ezagutzeko hezkuntza komunitateak duen ez bakarrik aldarria, baizik eta dauken proiektua aurrera begira. Hala ere, esaten ari gara, hezkuntza komunitatea prest dagoela, baina esan behar dana da, edo azpimarratu behar dana da ere, administrazioek eta instituzioek dutela ardura. Ezin da baldintza bakarra hezkuntza komunitatearen parte hartzea mahai gaineratu, baizik eta administrazio publikoek daukate ardura edozein proiektu, hezkuntza proiektu publiko aurrera ateratzeko eta horretarako baliabideak jartzeko ardura dute administrazio eta instituzioak. Eusko Jaurlaritzak nahi badu Bidebietako proiektua aurrera ateratzea, baliabideak dira eman behar dizkiona, bai eskola edo ikastetxeari eta baita hezkuntza komunitateari. Eta zentzu horretan, naiz eta udal gobernuak hiri hezitzaileen alde dagoela esan, auzoan beharren aurrean jarrera pasiboa erakusten ari da. Eta zentzu hortan uste dugu udal gobernuak Donostiarren interesetarako jardun behar duela.
eta Bidebietako hezkuntza komunitatearekin bat egin behar duela duten beharren aurrean. Hori dela eta udal gobernuak eta alkateak hezkuntza publikoaren alde jarrera irmoa erakutsi beharko lukete. Eta zentzu horretan bere eskuetan dagoen guztia egin beharko lukete Bidebietako institutoa ez ixteko. Hori dela eta irabazi eta EH Bilduk 4 puntu proposatuko ditu datorren asteazkenean ospatuko den udalbatzan. Lehenengo puntua Donostiako udalari eskatzen diogu bere eskuetan dituen bitarteko guztiak jar ditzala Bidebietako institutuaren itxiera ekiditeko. Bigarren puntua, Bidebietako zuzendaritzarekin eta auzoaren hezkuntza komunitatearekin biltzeko eskatzen diogu udalari. Bidebietarako eta inguruko auzoetarako zerbitzua emango duen ikastetxe publiko bati buruzko hausnarketa egiteko. Hirugarrenik, Donostiako udalak eta Eusko Jaurlaritzaren aurrean Bidebietako institutuak egiten duen lana babestu behar du eta era berean auzorako kalitatezko hezkuntza proiektu publikoa adostu behar du Jaurlaritzarekin. Eta azkenik, udalari eskatzen diogu auzoan herritarrekin bilera bat egin dezala institutua dagoen egoera azaltzeko eta udala egiten ari den kudeaketaren berri emateko. Eta hau esek esan da,